askatasun eta eskubideen alorrian azkenian oso zabala da eta bueno, imaginatzen dut danok espedo zuela, ez? Holan gehi konkretu batzutaz hitz egitea. Baina bueno, azpimarratzeko hitz egin dugu ba hori, eskubideak gure ardatz bihurtu bidiela eta horretarako ba pertsonak ahaldundu edo enpoderatuen bidiela, ez? Pentsamendu kritiko bat sortzeko gizartiangan. Eskubideen inguruko hausnarketa sakona egin beharko zen bai gizartean eta bai EH Bildun, eta horretarako kolektiboen parte hartzea sustatu behar da, ez? Orain arte beti objektu moruan tratatu die kolektiboak eta subjektua bihurtu behar diela, ez? Eta bueno, adibide moruan ez da lan garrantzitsuena, baina bai igual, ez, bai ikusteko garrantzia handia daukena, bai izango zen, ba EH Bildun laikotasunan erlijioa bizitza publikotik ataratzea, ez? Eta EH Bildun hori ordezkari politikoak azkenean ba ez parte hartzea kitaldi erlijiosoetan eta azkenean ba ahal dugun heinean instituzioetatik ba bai simbologiak eta bai hori fiskat ohitura erlijiosoak bertatik ateratzea, ez? Holan garrantzitsuenetariko bat izango zena. Gure etorkizun politikoa ere erabaki nahi dugu. Hemen erabaki nahi dugu. EH Bilduk Euskal Herriaren etorkizun politikoa Euskal Herritarrek erabakitzea nahi du. Katalunian eta Eskozian egiten ari diren bezala.